maitzen doa eta egunarekin amaitzen asni. Da zu hogen galnien itxunda zau, da liburu betzeko zu, eskuartien, eskuartien. Zu, lagarri zori, ametzen zaindari, maitasunik urri. Ales, ardu izemuz. Ondo, ondo. Zeure burue galdera gatz bat hasteko. Zeure burue zelan definitzen zu nor da Lesarduik? Jolin, ba, segun zein ikuspuntutik. Lesardu da kuadrilako beste bat. Eta ba, mundu musikal honetan edo leku honetan, ba, gatibuko abeslari zeiz. Gero barik. Gatibuko abeslari ze kanpuen gauzen nien. Abeslari ze zerala, esango zulako. Gatibu taldekue, gatibu taldie zelan azaldu, kanpoko baten bateri, ze hizkuntzatan abesten zuie, zer gaitxik hau dana? Bore, ba, gatibu taldie esateko, ze lan edo, ze letra edo, ze euskera maila tipo erabiltzen dugun, ba, argitu bilitzeken lehenengo, zazpi euskalki dauzela euskalarazen barruen, eta euskalki horretatik ba, guke bizkaiera aukeratu dugule, geure idalez, ba, hori abesteko, ez? Euskeran barruen, euskalki ze aukeratu dugu geurie, bizkaitarra, ez? Bizkaitarra, aurreritzi askori aurre egindako garelako bai bat eta bai besti, baina posizio eroso baten momentu honetan, esango neuke? Nik uste dute horrek aldatu ina bezala geuse asko, ez da? Gure bizkairak, horrek bizkaitarrak dekogun hori terkotasun hori eri esker, esango neuke, bizkairi ia dauela aprobete onartu hau, lehen oindala amabostu goi urte baino, ez da? Eta gauzela goera baten, ba, geure hizkuntzie, geure euskerie, ba, lasai edo nun, medizotan erabiltzeko moduen. Eta ulertzen gara eta gozatzen dule espresio guztizetan, bai, musiken bai. Bai. Berbetan be, bai. Abots politxea dago zulako. Bueno, ez dakit. Guapuen abotsa dago zu. Ha, bai. Bai, guapa. Abotsa bakarrik. Basaralako, noiztik abestu, noiztik abesten? Ba, beti anik. Ez ziren familiek beti aukirie mondosku ez ziren abesteko bai gurasoakaz, bai osoabakaz, lenguzuekaz, eta nik ez dakitzen nostik nabilen abesten. Bakitzeko nire haitzeko dekola grabazio bat zintan egin de, ba, nik iru urte edo neukazela, ja abesten, aitorri izkuntzarra edo gozo zer abesten, ja, ez? Abotxa behar dalako abeslari izateko. Venga, orain lora batzuk, venga. Lorak, ia lora batzuk botako txutez. Abotxa behar da abeslari izateko, abotxa bakarrik ez. Zuk badakozu abotxa eta badakozu beste zio zer. Badakozu movimientue, badakozu eskenatokian igoteko. Aurpegi hori behar dana. Hori gehiago, nik uste dut hori... Karizma hori. Hori gehiago dala ez, hori lotzabako tasun hori ez da. Nik uste dut eskenatokizien novelak espadeu eurrera ekien, jentik eurrera ikitzute, novela atzera joaten da ez da. Eta jentik bier dagoena da aktibidadi edo batan batek zeuzer esaten zuen, ez da? Zot esaten egaitik diot edozein abeslari, edozein gitarrezta, edo edozein musiku batik, ez da? Edozein pertsona jendearen aurrien lanien da bilena. Bai, edo hori teatroan adibidez asko ikusten da, ez da? Teatroan hori gaitasune existitzen da persona ikustizetan. Eta horregaitik teatroak atrapetan dugu horren beste, ez da? Sartzea ju horren beste, zer, karo, batu izai ju, ez da? Karisma hori, oso karismatiko ezara, oso ezagun ezara Euskal Herri zen? Bueno, bai, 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 bai. Ez da bilatutako duzu batena, esaten bilatzen zabiltzen dik hori, baina ondorio bat da. Bai, ondorio bat da, efetivamente, zarekien esaten da, lehen neuki gendun hori inok ez ezagutze hori apropetek galdute gogule, baina, bueno, batek beste dakar, orduen eurre milako horreri, eta bai, ezagunenaz, eta bai, dozein Euskal Herriko edo zein lekutera joaten az, eta bai, jentek ezagutu egin hau, ez? Karizma horretatik tiraka, ze ondo pasatzen zuen eskenatoki gainen, hori galdetu ditzutelako, zer da onena kantanti izatina, seguru zureka zuen eskenatoki gainen egotie, eskenatoki honetan begon gozarielako, plateruenako eskenatoki eder honetan, bitu zema galderen bitzute zen, eskenatoki gainen noti onena balan, karizma horrekin zelan iristen zaran
publiko danara, jente gaztie erakartzeko sekulako gaitasuna dakolako gatibutalik. Eta horren aurri ni behintzet oso harritute geratuten nahi eta txalotzeko edabe bai. Bai, generazioak aldatu indie. Da kafantzok izen gauzela aprobetxata be, ze garrantzi honelako espazio propioak eukitzi, ez da? Horrek ezteko parerik. Euskal Herrizen antzok izen inbentuek, igual esango neke, kulturen uneko berroketan barretik gora, dala ez? Behintzete, kaleko kulture hori, holako lekuek, eukitiek, hori salbeun gaitu, ez da. Topagune zuentzat, topagune programazio aldetik programatu behar dalako, eta topagune guretzat, zuen ikusten gatozen entzat. Eta euskal kulture salientzako bai, eta abia puntu bet, ez da, zuke, azte buru baten plantxu bete den gure basu, zer dago antzok izen, zer dago Bilboko antzok izen, Durango, zer dago Ondarrun, ez? Beti behitut zu, ba, guztietan jakun leko bai euskal giro honetan mugitzi, ez da? Garelako apurbet oso euskaldunek, ez? Bai, tarte batakulako oso euskaldune, mugitzi guztaten askulako giro euskaldunetan, giro danatan, baina tarteka behar du lako giro euskalduntzure, bai. Zeran retroalimentau, esan da. Tarteka behar du lako, oso fasiona garelako munduen zier gabiltza, baina tarteka behar du lako gebrie den espazio bat eta asko eskertzen garelako. Duderi parek. Gaztien ase esango estazu? Gaztien ase esango netzuke, inbidiz emoten zui gaztiek? Segun zetan, neuri behar. Bai. Nik guztot, askatasun asko galdu da bela gaztiek. Askatasun asko galdu da... Ez dut zango kontrolan ertzainek putzik gitzuleko, ez. Baina bai horrek eragin daben nortasun galtze horretan, ez da? Lehen etortu ginen kontzertuetara eta soramena esetan izan. Ez da existitzen beste guztuat kontzertu izan esetan, ez da? Oin jentiek ikusteo eta apurtxuet komeditu hau. Zaintzen apurtxuet itxuri eta hote besti. Hori da, askatasune murriztu indalako, ez da. Lehen oso libre ginen eta espresetan ginen libre moduen, ez da. Eta nik usteo eta rexasoiek horrek gozamenak. Nik usteo kanera gure gurasoak oinio gehiago eukibila hori. Eta gure gurasoak baino gure aikionak eta gure aikilek eta gehiago eukibila. Apurtxuet ez dagotu tezu, Alex Basaralako zubin moduen dagoen figura bat momentu honetan. Eta telebiztarako eta induzulako gala batzuk oso jende zarrarekin eta gaztiegaz eta bertan egoten zara, betiko musikari zen lagun. Eta azken diskun eta ikusten du moda-modan dauzen musikari gaztiez inguratuten bebadak izule. Hor bazauz zubilan bat itzen ez da? Belan nahi zen arteko bai edo bintzat edaten danatatik. Gugaz ben jabe eta beti beteran nuek entzuti beti duzu beharra ez da. Egoal zuketik eukizu diferentik ingo duzu, baina bai, esperientzi horretatik mameun bide, txupun bide, ez da. Eta guri guztetiako gaztiek egotie, gaztiek eukizu hona dekez, musikalmente gaztiek oso preparatute dauz, taldiek oso hona dire, baina ez teke lehengo presentzi hori irratizetan, ez teke presentzi hori kalien, orduen hor sartu gure genke, edo lagundu gure genke, zaila batek, ez da duderik. Lehen adibidez zuek egin zen duen programi Euskadi Gazteakoa, zapatuko izanek izan duena, maketa lehiaketak eta zerrendak eta horrek oso garantzitzu ezean. Igual bat-batek ez da konturetuko, baina oso garantzitzu ezean Euskal Taldientzako. Bai, nik hori oso argiak dugu bai. Gaztiek az jarraitute, itzen zu gogoeti horreri buruz? Nik askotan, dino eta gu nahiko edade hortxe gabiltzelako. Honen nien. Oso gaztiek garalako, baina ezberdintasune hau ja neure gogoeta bat. Pentsatze duten nien esaten dut, gitxi hau, falta da, ametsak betetzeko, hori da sentsazio bakarra. Gurie. Bai, momentu honetan, lehen sentitzen zen ze bide luzie da, bueno, etorrak emoten zuen indarra bai, ez da? Indarra, lehen. Ez que gaztiek hori deko eta hori bidau. Osea, murriztu egin basu gaztiea gaztetatik zar bat egin gozu hori urteaz. Da hori ez da ona ez musikantzako ez da, ez edo zein arlotan, industrian bez, ez da. Ez da ona gati jartzi gazte bateri, ez da. Gaztiek deko hori imaginazioa gaitasune gauzek, estratosferikoak pentsetako, hori izine murreztu. Utopiak mundu aldatu. Hori izine gedatu. Eta hori izan behar da. Hori izin bideu. Eta gure zen behalabak hori birluke. Atara geuzek, barrizek, nahiz dek zuke zan, jo, ez lako aztokeri ze. Eta gero, aztokeri horreri formi mote matzazu, edo eurek formi ertzen badoi, espientzi zegaz, ametza betetan da. Eta ametza kamizua da, ez? Zalantzabarik. Bide horretan, baikortasune,
zuk hori transmititen zu. Bai, bai, bai. Baikorra zara. Bai. Apurtxu eta ez dut ikusten dalakon. Bai, bai. Zeure barraitzeko era ederra, onatinotzo bestirik, guztatzen da zeri, barre, gangarran modun eitzen da ben jendie. Bai, bai. Baikortasun hori erakustezulakon. Bai. Ales, pertsonalki momentu oso txarrak bizitako izan dabe bai, beti aurre itzeko indar hori eukizulako. Bai, eske ez da falta asko, bez, behi joteko, ez da. Bai. Sarretien ez tozun pentsetan lekutik etorten da, ez da disgustua. Eta horrek prepareta gonbida horrek altzetako. Zaren prepareta zaren, hostizek hartun da. Eta, super, bakizu nire moduen apurretik jeti deko unok, hostizek handila baka trapeta guzela, ez da. Orduan, bierdugu indierrek ez dau, zulu horretatik urtetako. Baina, bueno, azkien batien ikizik jesu, eta horrek zuluak ez dira hain sakonak, ez? Bizitzak ez dekoz hain zulo sakonak, ez? Ez dekoz zerue bestau hain urbil, baina zuluak ez dira hain sakonak. Orduan, neurri jartu bida, eta aldan nien humori atara, eta ez dekoz un nien, ba, zugaskunteu eta barra batzuk egin da! Ariketa bat alako eguneroko ebe, bai? Bai, bai, bai. Esaten zabiltzen, hamen ez dakigu ze pasako dan, egun batetik bestera aldatu alda dana. Bai, segundu batean aldatzen bezitzi. Bai, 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 bai. Duderi parek, ekin nien biako, ja, dozen jarrotan. Ez jala nien, pertsonalki be, bai, ez. Barrek dabe jentik, humori deko jentik izan bizikin da. Baina, aurkitu zeintu dan, irri fartxu. Jo, Zezari ontsu ekin nengu eskizu entzuten, bai, hau bat iburi buruz horretan mabiltzenako, baina eskizu, be? Bai, hori zizak gure lehenko zingela, eta bost urte, lau eta bat. Zeurea, botxorregaz, azten zana. Bai. Oso modernu esan, arek ze... Bai, botxorroak eta... Bai. Bai, aztena toki ziren, bai, ezberdin egin nien, hori bai, egiz dala. Eta bai, eskizu gaz, subertuk egin duz, albokie erabili egin duen abestizetan, eta albokie momentu horretan, momentu gatzak pasetan egon zen. Eta hori jok... Fusiño horiek, gero etorri ziena, trikteixi bezartu zena popan, eta hor, egin zuien hor, keinu batzuk, talde ezberdinek, gaur egun garana izateko bidien atiek zabaltzeko. Bai, bai. Bitu guntzak zelako exitu aukidaben trikteixi gota, eta bueno, musikalki desberdine da, baina instrumentu, bertoko instrumentu bete, erabiltzen dago, eta oso ondo, ez? Eta horrako taldeek asko behar dire. Hori da, eta neskak asko behar dira. Neskak deke, Euskal Herrizen deke atraktiboa. Danien deke atraktiboa, Euskal Herrizen deke morboa. Zaten esaten mutil moduen, esaten duten morboa estenatokizen. Zer neskak dire oso potentiek dire. Oso potentiek dire. Estenatokizen neska bat ikusti eta kainigaz, jo, guztua moten dago. Guztua moten dago. Bat ez bere duek sortzen beti gauzena, esaztasune, alabatako zuz. Bai. Behar daue, ametsak euki. Bai. Eta behar abiatiek zabaldut euki. Zut zen eizu esan, kantantie, onelakue eta bestilakue. Horain arte ez dugun euki. Askok, ereduek. Orduen, ereduek beti gauzen da. Hori da, bai, neskak oin arte gondina, apurtxu bete izin dire lirikoa bak, edo apur bete kantautore tipuak egin zago, ez da. Oin adibidez, badoz talde gazko, neskak direla eureke protagoniste, eta prinsipal, horrek asko egin da, musikaren barroen. Ingotzut galderak, milioi bat bidar entzun dut esen kantan inguruen. Milioi bat bidar. Zer dako zuie, abeslarizek, nik abesla izan nahi dut, ze eskolatara zuen nahi. Zer dako zuie abeslarizek, lau letra hartu, lau berba, lau akorde, historio bat osatu, eta gu kapaz gara, geuze bardine, bosteun, bos mila bidar entzuteko kantzabarik? Ja. Zer dako horrek? Zer magia dako horrek? Magia, musikik magia dako. Eta hitzek eta oso magikoa dira, ez da. Euskal Herrian barretze letrakaz eta oso eze jentie gara. Orduan letra bat eltze jatzu nien txatu aztuten inoz, ez? Horrek guri paseaku, kortatu gaz, erazaiak gaz, zazo horretako taldiek gaz. Eta bai egize da, transmititzen nien eta jentiek hartzen dabe nien zure letri beranan moduen, jode, ba, da geuze handi bet, ez da? Estenatokiz ez zuzen nien eta jentia ikustez zuen nien abesten... Ze momento mikrofon hori hartzen zuen nien dadanak koruek aitzen. Da, sensazio bat... Agerretzek esaten bat, futbolistik esaten bat... Golarratzen zuen nien... Osa, emozinuak eta danak totiak zuela eta dala... Osa, topi, ez da? Eta arrazoideko eta musikien beparen nien bazten da... Artzen zuen nien klimak zuen nien lortzen zuen nien... Eta tortiak zuen nien betik gora tortiak zuen nien, osea... Zabalduin bizu ze, datorna zilike kontrolau, ez zilike kontrolau. Da, sensazio bat, igual musikin izten bote gure baten, gehizen faltan botakoten sensazio. Energi hori ez da? Bai, da,
Jo, zenbat kakak urtetan da beno, ez? Konpartitzien energia hori, ederna dana, gure profesiñoetan, zalantzabarik. Bai. Bat ematek esatie, ze politxe, iritsi dazt. Jode, leguan esatzen dune, ze politxe edo, jode. Bai, bueno, bakantak, musturrek sartunde, un mila bidarra bestu dut. Musturrek sartunde zabiltz leku danetan, saltxeru zara, eritzizek emoten. Buztibi... Onar dino! Buztibi gara, buztibiar gara... egile eritzien maile moduen gure profesiñua gaitxe bat ematek ezagutzen gaitxulako, ez, bai, zuk, bueno? Bat ematek ezagutzen magaitxu, busti garrilako da. Da, bat ematek aukeran gehu hartzen magaitxu, seinale behar behar geure jantzeko dana. Orduan zeu zer esan da gauz. Ez, busti, zer da, iritsi bete uki, Kataluniari buruz. Iritsi bete uki askatasunari buruz. Hori da bustitie, nik hori uste dut dala noberak dekon, eritxi bet. Buztiki erik uste dut, buztiki dauzela, ez? Musikuek eta taldiek estenatuk erikoten da benin, buztiki dauz. Irratezien mikrofona ipingitzuen, buztiki esauz. Osea, hau ez dut uste, ez da buztiki, ez da buztiki, ez da buztiki, ez da buztiki. Ha buztiki dau, onarte. Onarte, batzak ez zuk igual ez duz hartzen, baina jente asko hartzen dau. Katalunia, etxu galdetuko estantzin bideue laburduko behar du, ez da? Horik kafizan artian. Jarraitzen zu? Bai. Jarraitzen du danok. Bueno, badagoelako nor lotura bat, bi herrizen artian, izpilu muduen ikusten dune, gauza askotan, musikarizek oso lotura handiz edako, zuia? Herri batekuek bestekuekaz? Bai, estilo diferentietan, oso diferentia gara katalanak eta gu, gu asko berrokerua gara. Hori nio mantentzen da gure, arritxe hori nio badekogu. Baina bai, lotura hori existitzen dela, eta gaitzen bat euren ikustetik egon datorete. Zer, Katalunian musiki asko disfrutetan da, baina hemen pasiñoa dago. Hemen adibidez, Katalunian oso ez egual talde batean teloneru, eta zuk berreun pertsona guzuz, eta teloneruek 1300, adibidez. Barakatu, teloneruek berreun, eta talde principalak 1300. Hemen antzokin esartzen zuz sortzirun pertsona, eta erinako grupua zazpirun ikusiko gabe. Da hori eurek esaten dabe, la hostia dela. Zer, jende ditortan da, guazen kontzerture, ba, guazen, no joten deu, ba, gatibuk eta beste talde batek. Ah, bueno, beste talde ikusiko gu. Da hori, hori hemen bakarren pasetan da. Zer, jende kanpoan, generalmente, ah, bueno, ba, amarretan azten da, talde amaiketan joko gara. Hemen ez, hemen amarretan da, jende. Da, jende ikusikin da, erinako talde, eta opinio sortzen da. Eta hori, hori asko guztetik. Eta horrek loturi sortzen dago, jolin, zuen publikoa edo euskal publikoa, ostra, jode, kontzertu emondugu, jente asko neurrien. Hori eurentzako oso importanti da. Momentu batean, aipatuztazu, ametsak eta esaten ongara nien, eta nora iritsi, eta askatasune berbie. Askatasune sortzaile bazara oso presente dagoen termino bat izango dalako. Askatasune individu moduen oso presente dagoen termino bat izan behar dalako, batez be, aukeratzen mazun bizitzen sortzaile izatea, Euskal Herriz delako leko batean, hau ez dela, hau eguneroko lana da, eta egun batetik bestera hau txegin aldauena. Askatasun ez zelan ulertzen zu? Askatasun individuala, askatasun kolektibue, askatasun horretan, badu ez aldaketak sortzen? Dik eztu dute kolektibua individua egin da, bela. Horten askatasun individuala bat, eko zu transmitiu zen, ge? Zugaz heliket berba, askatasun egin buruz, edo zugaz. Eta... Bizun hartien, irun hartien, laun hartien, amar, hoi, eun hartien, sortu genke historio bet askatasunari buruz, ez da? Pentseu genke gure errezek, adibidez, ze askatasun tipu bihar da ben. Eta gero, errezek bagenko be, herri horren barroen gure askatasune zer dan, ez da? Zingon litzeketen bat astartzekoa. Baina bai musikaldetik edo musikaldetik askatasune lortzie oso importanti da norberak gure darazen geuzek esatie. Inori falteuarik, baina norberan geuzek eta norberan inkitudiek apurretek kanpora botatik, ez da. Eta jentik onartzen da benien seinale, jente asko askatasune behar da bela edo aske izen nahi da bela, ez da. Eta, bueno, usteot nahiko librea garela, mentzet pentsamentuz. Eta Euskal Duneko, ez, agunotu orokorrien, ez, nahiko zentzun dune gara arlorretan. Eta ikusten dut askatasune lortzeko agune baten herri moduen, posible dela. Eta, individualki, herri horreri emoteko, gai garela, ez? Danok, medizu askotan musikiek, telebista, irratizek, periodikoek, politikoek, tabernaizek, basureruek, albainilak, danak, nik uste dute horrok horrien nahiko burudune garela euskaldunek eta...
zeuen kantan titulukaz jarraitute, azke bizi, horrei buruz berbetan gauzelakon, azke maite, maitasuna da munduen mugitzen den motorra, askatasuna, zek mugitzen dago dena? Niretzat bai, inokostaz galdetu bai nauk erantzuten dut. Maitasune, zio zeri, baten bateri. Maitasune hori korrin ez da, bai. Maitasune, nik izu maitasune zaitu da, bidez, ez? Horrek asko mobiuko neu inguruen. Baina maite bat dote konversazio bat ez ezagun bategaz, horrepe asko mobiuko neu. Maite bat bazkari bat launekaz, horrepe asko esan gure dago, ez da. Azkenin, azke maite eta azke bizi, nik uste dute, bier dala. Bier dala, norbera, pertsona moduen nahazteko eta kriterizo batzuk guiteko, ez da. Eta jakiteko bai munduen, noberan munduen inguruen ze mobitzen dan eta ze pentsamentu da jakiteko, ez da. Polite da, azken baki ez. Bai, eta euritan dantzan. Naiz eta eurize izan, dantzan egiteko guatara. Hori da jokoa. Hori da jokoa, ez? Hori horregatik egin du letra hori, ez da. Galera, egin duen momentuen, krisisek eta negoitxi bera motezkuen, politxo motezkuen, oin motezkuen, baina, bueno, orduen zaso horretan oso jodiutu gire ginen. Eta, bai, azken nien edurre bat da, txo, azpegi hona, epinbiako denpora txarrari, hori euskaldunek badakik guetzen, eta gori gure izin duen transmitidu, ez da, etorko dira denpora biek, eta, bueno, denpora biek, atozen nien gupe, euri pieringo dantzan, beha, posik, ez. Plisti plasta, guztitzi tarteka be, eh? Jas! Potxinguan salto dugu. Ez ala, beti, hain... Kara, ezken bat dira, forma zaintzi da, ez da. Umetan zer duzu gogotzuen. Hori usen, Antone, hori usen, azpizien pareu, potxinguan salto, ezke, unbe guztizien da. Dana, nik zepela bat gotaz, behar, zepela nire zepela bat lagunek, bebai, potxingua guztien bat da, eta dana ziku potxingura doaz. Guztitik, eh. Eta hori usen nien, euripin egoti, eh. Osa, hori dira, guzti bat, zagin, berezkoa dugu eta umetasun hori iztugu galdu bihar bez, ez? Ostiote, horako gauzi zorako zorokeriz egin bida, hori da azke izetio bai, ez da. Zorako zorokeriz egin da, oi, baba, ostia, bustia. Davidien sartute, abri da. Ez busti, azken dindan ubidien sartzen gara lako, eta oso formal guztelako aurrera. Hori da, metik, eta bueno, ba... Atzera behitu, egin dako bidie, luzie, ze ondo pasadot, aurrera behitu, eta zer ikusten da? Zer ikusten den? Ba, egiteko gogoa. Jose ondo, hori non erosten da. Ez hori, ba, hombre, enzenke resumen bat, ez? Egin josune gaz, eta jose ondo, da, besti da, ba, bueno. Baina bai lanak ardurideko, ez da, eta ardurideko genora begir izaten da, ez? Egin josuneke bai balizu dago, baina, bueno, egin edo, ez? Igual, egun batez jubiletan bagara, ordu izango da, sasoia da. Da, ez nik, ez? Osea, igual jentik esango zute zein zindan edo zein jogun, ez da. Baina, bueno, ametik aurrera betu behar da eta geuzek aurrera betu behuten egin behar direz. Baina, dugu azoki bebai oso importanti izaten dara euskal sortzaileetzako eta horra begire begu zasko egin da, ez da. Bai ez urtero, bai urte pare bat, eta horrek kontinuade bat emotetzu, fetxa bat emotetzu, eta zarretien ondo torten da, noberan, geuz egiteko, epe bat egiteko, ez da. Bidien sorpresa errazko, eta sorpresa naberbetan gabiltzen nien, eramandako egaralako, eta bat ez be, sorpresak ia pertsonatan. Bai. Nire kasuen pertsonatan aragitzen direlako. Bai, hori importanti da. Oso importanti da, sorpresio hor dago, ez? Pertsona bat ezagutzen zuen eta aitzen zuen pertsona hori, jo, espetakulara da. Tondo pasatzeko bide lagun bihurtzen da nien. Bai, hori da. Ziontu holtza baten, lehenoko bidar eskuen motzut, lehenoko bidar holtza baten gauzen abizok? Batera bai. Urren duen koruek itxenator. Amazazpiko kontzertun, amazazpia mazortzi, koruek itxenator. Azkarek asko, Alex. Txemiri, joe. Zora garri zori, ametzen zaindari.